Informatika, informazioaren tratamendu automatikoaren zientzia da. Datu asko tratatu behar dinenean, banan-banan egitea oso astuna izan daiteke. Eta horregatik, bizitza errealean bezala, informatikan ere, arazoi aurre egiteko ekintza segida zehatz eta eraginkorrak pilatu behar dira. Urrats segida horiei algoritmo esaten zaie. Ikusi, zein arazotan sartu diren gure ipuineko lagunak, June eta Nora, eta zein irtenbide ona topatu duten. 2025 ordenagailu eramangarri paketatu behar dituzte beste hainbeste kutxatan, hainbat eskolatara bidaltzeko. Horrari dira burubelarri lanean. Kokoteraino nago ordenagailuak kutxetan sartzeaz. Zenbat sartu ditugu honezkero? Ba, 1000 pasata, dagoeneko gutxi geratzen zaizkigu. Hobezen nukea, oserretu ordez, pentsatzea zein pozi jarriko diren, ikasle horiek ordenagailua jasotzen dituztenean. Bai, arrazoi duzu, guk ez genuen aukera hori izan, eta hemen gaude kutxiak betetzen. Aritu dira June eta Nora kutxak bete eta bete. Eta azken kutxara iritsi direnean... Bueno, gutxiago geratzen zaizkigu. Nik uste dut, bukatzen ari garela, eta kamioia iritsi aurretik denbora izango dugula atseden hartzeko. Ez da ordenagailu gehiagori geratzen, bukatu dugu. Aizu, baina June, zenbat? Konputagailuta zenbat kutxa genituen? Ba, 1025 konputagailu eta 1025 kutxa. Ba, arazo bat daukagu. Zeren hemen kutxa bat utxi geratzen da? Ba, horrek esan nahi du, kutxa hauetako batean bi ordenagailu sartu ditugula. Ba, ideia badaukat. Eta horrelaxe itxi eta bidaltzen baditugu? Ez. Ze horrela bidaltzen baditugu, baten batek ez du jasok ordenagailurik. Ez. Hau konpondu behar dugu. Nik uste dut, kutxa guztiak banan-banan ireki behar ditugula berriro, eta ikusi ze kutxatan dauden bi ordenagailu. Ba, June, arazo bat dugu, zeren leheno ordu eta laurden geratzen baldin bazen, orain ordu eta 10 minutu inguru geratzen dira. Eta arazoi duzu, ze, klaro, 1024 kutxa denak ireki behar baldin baditugu, eta kutxa bakoitza irekitzeko minutu bat behar baldin baditugu, 1024 minutu dira, 17 ordu, ezin dugu. Ba... Ezin dugu. Ba, irtenbide bat, pentsatu behar dugu. Pentsatu. Pues... Ni ikuste dut nagusiari esan behar diogula bihar konponduko dugula. Ez, hori ezinezkoa da, June. Bihar beste horren beste konputagailu edukiko ditugu. Pues orduan, zer? Ba, ideia bat dut. Balantza handi bat behar dugu. Banandu eta garaitu algoritmo erabiltzen badugu, askoz ere azkarrago egingo dugu. Tira, zu joan balantza ekartera, eta nik ea denbora ematen digun kalkuluak aterako ditugu. Bale! June joan da balantzaren bila eta Nora kalkuluak egiten geratu da. Juneren bueltan, elkarrizketak horrela jarraitu du. Bale, hemen dago balantza. Baina, banandu eta garaitu hori esalda politikariek erabiltzen duten estrategia jendea banatzeko? Bai, baina estrategia politiko eta militarretan erabiltzeaz gain, informatikan ere erabiltzen da. Eta horrela, askoz ere azkarrago egingo dugu, eta gainera, atxedentxoa egiteko denbora emango dugu. Tra, jakin minez nago, asetu behar duzu nire jakin mina. Begira, azaldu. Azalduko dizut. Hasieran ditugu 1024 kutxa, eta kutxa horiek egingo ditugu bi erditan banatu. Gero, balantzaren bakoitzen jarriko dugu erdi bakoitza eta gehien pixatzen duenarekin geratuko gera. Gehien pixatzen duen hori banatuko dugu bitan, eta berriro gehien pixatzen duen erdiarekin geratuko gara. Eta horrela, bi kutxa eduki arte. Bi kutxa horietan gehien pixatzen duenak edukiko ditu bi ordenagailu. Barkatuko didazun ora, baina ez dizut ezer ulertu. Nik uste dut benetan, uste dut hobe dela nagusiari deitzea eta esan, aizu nagusi arazo bat izan dugu eta bihar jarraituko dugu. Baina hori ezin dugu egin, bihar beste horren beste konputagailu ditugu, kutxetan sartzeko. Bueno, bale, venga, orduan hasi beharko dugu. Ea ba, hasieran 1024 ditugu, beraz, 1024, zati bi, 512. Ikusten? Alde batek besteak baino gehiago pixatzen du. Gehiuratutan hau bazu. Orduan, gehien pixatzen duen aldea, egingo dugu, pitan, beraz, 512 zati bi, 256. 256 horietan,
gehien pixaten duena, hau da, beraz, 256 zati bi, 128. Beraz, 128 horietan gehien pixaten duen aldea, bitamanatuko dugu, eta ditugu 64 eta 64. 64 horietan gehien pixaten duena, bitamanatuko dugu berriro. Beraz, 32 eta 32. Zu bai, makina! Beraz, oraingo honetan, 32 horietan gehien pixaten duena banatzen badugu bitan, ditugu 16 eta 16. Beraz, 16 horietan gehien pixaten duena, zati bi egingo dugu. Eta orduan ditugu 8 eta 8. Uste dut ulertu dudala. Orduan orain 8 hauek bitan banatzen baditugu, 4 geratuko zaizkigu gehien pixatzen dutenak. Hori da, eta 4 horietan gehien pixaten duena bitan banatzen badugu, 2 eta 2. Bale, eta orduan jakingo dugu zein den bi ordenagailu dituen kutxa. Eta orduan, aterako ditugu bi ordenagailuak eta bat kutxa libre honetan sartu. Dena den ikusten magia egin duzula, benetan, sentsazio hori daukat, magia. Ez, magia ez. Magia ilusioa besterik ez da. Informatika ordea askoz ere praktikoagoa da. Ikusi duzuen bezala, problema bat ebazteko eman behar diren urratsen segidak dira algoritmoak, eta informatikan asko erabiltzen dira problemen ebazpen eraginkorragoak bilatzeko. Algoritmo batzuk, beste batzuk baino eraginkorragoak dira. Hemen, adibidez, bi aukera gutxienez ikusi ditugu. Lehenengoan, kutxa guztiak banan-banan irekitzen joatea. Bigarrenean, banandu eta garaitu algoritmoa. Garbi dago, eraginkorrena banandu eta garaitu delako hori dela. Beste batzutan ordea, algoritmoak erabiltzen ditugu, baina eraginkortasuna baino goxotasuna bilatzen dugu. Adibidez, patata tortila bat egiten dugunean. Orduan, ez dugu lehenbailehen bukatu nahi, baizik eta patata tortila goxo-goxoa lortu. Zuek, goxatu matematikarekin, oso divertigarriak eta erabilgarria baitira. Ondo izan.